Aste honetan, otsailaren 11an, neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna izan da. Neskek eta emakumeek zientzia eta teknologiaren esparruan sarbide osoa izan dezaten eta era berean arlo hauetan garatzen direnaren onurak jaso ditzaten, hainbat ekitaldi eta jarduera izan dira mundu osoan. Eta gurean ere 11 izan dira proposamenak. Guztia borobiltzeko eta ixteko, Emakumeak Zientzian Aliantzak manifestu bat aurkeztu du. Eluiar, Emakumeak Zientzianen kide da eta beraz guztiz bat egiten du manifestu honek jasotzen dituen puntuekin. Alderdi erabat inklusibo intersekzionaletik landutakoa da eta uko egiten dio berdintasuna instrumentalizatzeari. Hau da, benetako konpromisoa hartzen du lortzeko zientziaren demokratizazioa eta emakumeak eta neskaik ez ezik, azpi ordezkatuta dauden taldeek ere sarbide inklusiboa izan dezaten. Besteak beste, estean bokazioak sustatzea bilatzen du nesketan, baina baita profesionalek lan ingurune osasungarri bat izan dizaten eta bizitza bizigarriagoak. Produktibitateari hainbesteko garrantzia eman beharrean, ekarpen pertsonalak ere baloratuz eta sustatuz. Gonbidatzen zaituztegu manifestuarekin bat egitera eta zientzia.eusen daukazue eskuragarri. Horrekin batera beste albiste batzuk ere baditugu. Adibidez, ozeanoetan egiten den jarduera etikoki baloratzeko indize bat aurkeztu dute. Indize horren sorreran beste 3 ere parte hartu du. Hau da, Euskal Herriko klima aldaketari aurre egiteko estrategiak eta bilatzen dituen ikerketa zentroak. Eta indize hau gainera Nature aldizkarian aurkeztu dute. Edozeinek erabil dezake, ez dauka jakituria berezirik izan behar eta maila lokaletik globaleraino balio du. Politikak ezartzeko eta haiei bilakaera eta ikusteko balio du besteak beste. Esan bezala, zientzia.eusen hauek eta askoz gehiago.